Josteko makinak, bizikletak, armak, esaera da etxepe bakoitzean bazela tailer bat Eibarren. Gerra aurretik hasita zeuden emakumeak industrian lan egiten, eta gerrarekin joera hori indartu egin zen. Normal, normala esan orduan. Hemen gero mundu guztia, neska guztia tailerrera. Mutila frentian ere, gizonak edan zarien ba. Gerra ostean sartu ziren tailerretan Rosario eta Eloisa, adin nagusira ozta-ozta heltzen zirenean. Sartu zitzan, Etxabe Arizmendi. Han itxi nituen 23 urte, sopletian biharrian. Bihar gogorrak orduan. Nik ez ni zilinetan da orduan ondo. 50eko hamarkadatik aurrera Eibar etxez bete zen. Laster izango zituen 32.000 biztanleak aterpetzeko. Hamarkada horretan sartu zen Alfan Carmen. Baina ni makinetan egon ibili nintzen, egon nintzen igual, 20 urtean. Eta guztira ia 40 urte aritu zen Alfan Eibarko lantegirik aurreratuenean. Industriak hazi eta hezi ditu emakume eibartarrak. Beti ze, Eibarko Andria beti izan da, bihargila eta gainera mala letxekua. Eurena eurendako.